Lagunartean kantatu, antzestu, bertsotan aritu, grabatu nahi duzu? Gazte sortegiak sormen laborategiak sormena bizitzera gonbidatzen zaitu. Paskua astean, apirilaren 3tik 7, Arabako sortzaile desberdinek gidatutako 4 sortegi egingo ditugu. 5 eguneko sormen egonaldia Kanpezuko Hibernalo aterpetxean. Eta bersoak eman dit aukera, sentitzen dudana espresatzeko modu improvisatuan, nahiko azkar eta konektatzeko jendearekin. Eta gero, jende asko ezagutzeko, herri asko ezagutzeko, jende askoren ekarpena jasotzeko, bai eta hizkuntza aldetik ere, euskalki ezberdinak, idea ezberdinak, espresatzeko modu ezberdinak, doinu ezberdinak. Eta hori guztiaren batuketatik, ateratzen da, zuk gero osatzen duzun, sormen ekintza bapateko hori, ez. Eta guzti hori niretzat, oraindik magikoa da. Eta ez dakit, azkenean originaltasun bila ibiltzen gara sortzen ditugunean kantuak eta imaginatzen dut beste gauza batzuk ere bai. Eta ez dakit, gazteleraz edo ingeleraz badaude milaka talde eta nola ez dut egingo euskaraz hori bada parte original bat eta berora musika eta baina hitzak behintzat euskaraz. Ikusentzunezkoak eta arte bat denez ere komunikatzeko modu bada, hori dela nire baitaren nire lanaren funtsa munduarekin erlazionatzeko modu bat. Euskara sortzea da ikuspuntu konkreto batetik egitea, eta gurea den ikuspuntu batetik euskara dela. Eta oso ezberdina da ateratzen den materiala zure pentsamendua hizkuntza batean edo beste batean egoten bada. Ikusi nuen nire gorputzaren memoria fisikoa oso ezberdina zela euskararekin lan egiterakoan. Eta hurrengo ikasturtean, sormen eskola Oianeder Euskararen etxean. Hizkuntza aberastu, sormena garatu eta lagun artean gozatu.